Egun berriro, oraingoan puntuarekin jolasen jarraitu egingo dugu eta bideo honetan ikasi egingo duguna izango da puntu baten simetrikoa beste puntu batekiko nola bilatu dezakegun ikustea. Ba, hemen marrazkian fijatzea baldin bazate, oraingoan izango ditugu ezagunak ditugun bi puntu, aurrekoan bezalaxe, A eta B puntuak, eta bilatu nahi dugu A puntuaren simetrikoa berekiko. Hau da, norabide berdinean jarraituta eta distantzia berdinean mantenduta lortuko genuken A prima puntua. A prima bezala izendatuko dugu. Simetria beti prima bitartez ari gaziko dugu orten. Bueno, beraz, lortu nahi dudana da A prima puntu hau non dagoen, edo beste modu batetan esan da, O A prima bektorea zein den. Aurreko dan bezala xe, grafikoki, O puntutik jatorritik A prima punturaino iristeko beste bide bat hartu egingo dugu ezagutzen ditugun elementuetaz bariatuz. Beraz, O A prima bilatzeko beste bideo jarraitu ezakegu. O A vektorea eta atik A primaraino dijoan beste vektorea. Ba, fijatzen ari magea, A eta B ezaguna ditugularik, A prima vektorea justo AB vektore honen bikoitza izango dugu, norabide berdinarekin eta modulua bikoitza duena. Ondorioz, nire helburua A prima puntua bilatzea baldin bada, O A prima vektorea, egingo dudana izango da O A bidea jarraitu, zataren honen bezala, gehi atik A primara. Eta A A prima vektore hori, lortu ezakegu, AB vektorea biderbi eginik. Goazen gure adibidera. Esaten digutena da. Bila ezazu A puntuaren simetrikoa B puntuarekiko. Eta A eta B puntuak noski eman egiten dizkigute. Aurreko ariketan egin dugun bezala, behar izango dugu AB vektorea zein den jakitea. Eta horretarako beti bukaerako puntuak, hasierako puntuaren ordenatuak egingo ditu. Hau da, gure kasuan, bi ken bat x ardatzean bat, minus bat ken bi y ardatzean minus iru, eta bi ken lau minus bi. Ongi da. Bueno, ba, A prima puntua zein dan bilatu nahi badin badugu, O A prima vektorea, egin beharko duguna da, O A, hemen adierazi dugun moduan, O A vektorea, hau da, A puntua adierazi, bat, bi, lau, gehi, bi aldiz, A B vektorea, guain lortu dugunez, bat minus iru, minus bi. Eragiketak egitea besterik ez dugu beratzen, bat, bi, lau, puntua, gehi, bi bider bat minus iru bi minus bi, izango dugu bi barkatu minus sei minus lau. Eta bi vektore hauek batuta, bat gehi bi iru, bi gehi minus sei minus lau, eta lau gehi minus lau zero. Beraz, lortzen dugun A prima puntuaren koordenatuak iru minus lau zero izango liateke. Kokatu dugu puntu baten simetrikoa beste batekiko.